Olentzeroren inguruan biltzar handirik ezin da ospatu aurten, baina Olentzeroren Lagunak elkartea beti erne dago eta liburuska hau argitaratu eta banatu dute. Urte guziz bezala gure elkartearekin nahi dugu Eguberri markatu eta Olentzero markatu, eta aurten egia plazetan ibiltzeko komplikatua izanen da, baina gutienez liburuska honekin Olentzerok izango du presentzia etxe gehienetan, eta liburuska hau banatu dugu iparraldeko 10 eskola eta lehen maileko ikasle elebidun eta sehaskako ikasle guziei, hori bigabai Euskalaziak eta sehaskaren laguntzarekin. Biziki importantea da lan egitea elgarrekin, hirusaretako erakasiak, zenta gure helburua berdina da gure ikasiak eskuara ikas dezaten eta balia dezaten. Hiztegia ikusten landua izanen da eskolan, baina hiztegi hori lantzen alko dute etxean ere, aitetamekin, eta badira gero loturak, eta loturetan QR kode horiekin ikusten alko dute Olentzeroren historioa, nor den Olentzero, eta ere badira joko batzuk hiztegia lantzeko. Liburuskaren 30.000 are atera dituzte eta 10.000 Iruñaldean banatu. Orain bertsio numerikoak prestatu ditugu eta normalean gure webgunean deskargatzen alko dira eta lagundu gaituzten edo laguntzen gaituzten webgunean hitzetan. Gehiago 10 eskolako ikasleentzat, CPC bat ikasleentzat, gero pixka bat ondiagoak dira, Olentzero maite dute, baina ez da tipie... Ez da magi hori tipiekin bezala, beraz gehiago tipientzat dira. Hala, niretzat plazer bat zen jokoiak egitea, zenta egin ditut nire hilo bat ikaekin. Uste dut baduzutela zerbait guretzat, Marino Mingi? Olentzeroren Lagunak elkarteari baitezpadakoa iduritzen zaio ikazkina behar den bezala aipatzea. Erraten dugun bezala, Olentzero ez da Euskal Herriko bizarzuria, Olentzero badu historio bat gibelean, badu gure kulturan, gure mitologian historio bat, oinarri sendoak, eta berdia esplikatu zer den, eta liburuska hau hori da, pixkat esplikatzeko simpleki jendei zer den Olentzero, gure ikuspegitik. Bazen endaian, berrogoi hamarkadan, hegoaldekoek ekarri zutena, eta gero egia da ikastolei esker, 70 hamarkadan edatu da, betita gehiago, orduan ikastoletan edatu da, orain eskola elebidun publiko eta pribatuetan edatzen da, eta bizki konten gira, baina edatu behar da, pentsatzen dugu, bere oinarrietan eta bere espirituan. Importantea da niretako eskuara eskolatik kanpo ateratzea. Beti bada trukaketa bat. Olentzerok ez ditu ekartzen opariak zerren truke. Gehiten bada ikastoletarat, ematen ditu ikatza, ematen aldu zerbait, baina beti bada trukaketa bat, aurrek kantatzen diote, aurrek ongi etorriak egiten diote. Neguburuaren festa da, festa zaharrak dira, festa paganoak dira, jaten dugun bezala, gure kulturari, hizkuntzari, mitologari lotua, eta zendako baztertu behar ditugu, biziarazi behar ditugu, eta hortan entzatzen gira. Aurten ospakizuna handirik ez da eginen Olentzeroren inguruan, magiaz pixka bat gozatu ahal izanen dugu alere. Entzatu gira zerbait egiten, desfilerik ez da eginen, ikastoletan pasatuko gira, irratietan edo erabideetan gure proiektua presentatuko dugu, liburuska hau deskargatzen alko da, formatu errez batean, alau horriko formatu batean, orduan presentzia minimo bat izatea espero dugu. Badator neguburua, ikazkin maitagarria ere bai, izan zoriontsu, bihar arte. Olentzero buru handia, entendimenduz gantzia, bagaratxia, medagomendu, amarreruko zagia, aiurre tripandia, aiurre tripandia. Txuakin, bihar berendatzeko gutiarduakin.